ekimen berri bat jarri dugu abian. Independentistak izenekoa. Pertsonek osatutako sare gisako mugimendua. Zabaldutako espekulazioetatik urrun, hau ez da alderdien mai bat. Ez da eragileen plataforma bat ere. Eta are gutxiago, inoren aginduak betetzeko saioa. Mugimendu berria da. Mugimendu autonomoa. Bere buruaren jabe. Jende anitzek osatua. Gure herrian eta gure herritik kanpo, Euskal Herriaren independentziaren alde lan eginen duena. Ikusten duzuenez, jatorri, esparru, iritzi eta kultura ezberdinetako euskaldunak bildu gara. Zuen aurrean, gure herriaren aurrean, ekimen berri hau babesteko. Sarearen lehen urratsa gaurko agerraldia izanik, bigarrena, ari gara aldarrikapenaren aldeko atxekimenak biltzeaz batera, aberri egunerako jeialdi jendetsua izanen da. Aurtengo aberri eguna berezia izanen da. Independentistak sareak deituko du lehen aldiz. Irun eta Hendaiaren inguruan izanen da. Aurtengo aberri eguna ez du berriz pertsona talde itxi batek antolatuko. Ari gara aldarrikapenaz bat egiten duen jende orok antolatuko du. Hau da, gonbitea egiten diogu euskal independentista guztiei aberri egunaren deialdian parte hartzeko, deialdiaren protagonista bilakatuz. Horretarako eta ari gara aldarrikapena babesteko, independentistak.net webgunea jarri dugu abian. Eta Twitter naiz Facebook jendarte sareetan ere aurkituko gaitu gurekin harremanetan jarri nahi duen edonork. Sare gisako mugimendua izanen dela esan dugu. Eta hauxe da gure asmoa. Ez dugu ohiko erakunderik sortu nahi. Ekimen berria baizik. Mugimendu berria. Mundu fisikoan eta interneten garatuko dena. Aktivismo era anitzak bilatuko dituena. Jarduera berritzaileak bultzatuko dituena. Non independentistak, sarean, hauxe izanen da gure filosofia, nor bere lekutik, nor bere lanean, bere aixian, bere egunerokotasunean, sarearen parte izan dadin. Mugimendua denon artean osa dezagun. Guk lehen urratsa eman dugu, baina mugimendu demokratiko eta parte hartzean oinarritutakoa eraiki nahi dugun enean, prest gauden guztion artean osatuko dugu sarea. Independentista guztiak gonbidatuta zaudete. Denon artean, eginen dugu independentziaren aldeko sare erraldoia.